Kaixo buktuerzaleok, irakurri dudan liburua, segurazki, ezagutuko duzu, eh? Horrela hasten da. Gauza guztiak esan ahal izango dizkizut, nik uste. Orain arte, inori ez bezala. Eta laguntza handia emango didazula espero dut. Anne Franken egunkaria. Aski ezaguna den liburua da. Baina irakurri beharrekoa. Anne Franken egunkaria 1942 eta 1944 bitartean idatzitako liburua da. Ze, bueno, printzipioz, etzen liburua. Egunkaria edo eguneroko bat zan. Etorri! Bueno, bertan kontatzen dena, Anneren egunerokoa da. Naziengandik eskutatuta dauden bitartean, bizi duten egunerokotasuna hain zuzen ere. Bi urtez eskutatuta bizi dira. Eta bertan, bueno, ba, ikusten duzu ez nola familiko txikiak azten dihoa zen, gauza barra egazten dabe zen, baina bestetik kalera ateratzeko gogoandia daukate. Baina beldurare bai zen, naziak hor daude, beraien bila, zergatik judoak direlako. Si, si, Liburu polita da, tristea be bai, maitasun askokin irakurtzen den zerbaita. Hanek ez du egunero idazten, segunda bere humorean nola dagoen, ez, barkamenan eskatzen dio batzutan bere egunerokoari edo egunkariari, ez? Ai, egun batzu dara mazkitira, idatzi gabe, ez dakiz zer. Eta orduan, azken finean, bene-benetan, eskutatuta egoazela, pasatu bendana oso argi islatzen da. Gogorra da, liburu gogorra da, ez da, erraz irakurtzen da, baina aldi berean gogorra da, benetan gertatutako zerbait delako. Egunkaria bukatzen da Anne eta bere familia aurkitu baino 3 egun lehenago. Anne eta bere familia kontzentrazio zelaitan sartu ebezen, bueno, egunkaria bukatuta gero. Hortik atera zen bakarra Otto Frank izan zen, hau da, Anne Franken aita. Anneren egunkaria Ottoren eskutara iritsi eta Ottok argitaratu egin zuen. Egunkari hau argitaratu eta mundu osoan zehar zabaldu zen. Zergatik da garrantzitsua liburu hau irakurtzea? Bueno, hasteko benetan gertatutako zerbait delako. Neska gazte baten bizipenak, ametsak, beldurrak dena irakur dezakegulako bertan. Bihotza mugitzen dutzun liburu horietariko bat. Pasori gustatu zaizu alakoko? Gustatu zaizu?